Eguerdi on guztioi eta bueno, Arantzak esate zuen bezala, lehenengo mai inguruarekin hasiko gara, oso gai interesantea, bizitegi bazterketa larrian dauden pertsonen eskubideak gauzatzea. Hau da, ejercicio de derechos por parte de las personas en exclusión residencial grave. Horretarako, berak ere aurreratu du, Eusko Jaurlaritzatik, sail desberdinetatik, ordezkariak ditugu hemen, eta beraiek izango dute 10-15 minutu, beraien arloan zer gai edo ze ekintzan martxan jartzen ari diren adierazteko. Zuen eskerretatik hasita, daukagu gurekin Juan Carlos Abascal, etxe bizitza eta hiri agenda saileko lurralde plangintzaren eta hiri agendaren sailburu ordea. Eguerdi on, Juan Carlos, eskerrik asko. Jarraian Sara Buesa, ekonomia, lan eta enplegu saileko inklusio zuzendaria, ongi etorria. Nere eskerreta Isabel Mendiguren, hezkuntza sailekoa da bera, ikaskuntza berezien zuzendaria. Kaixo? Urrengoa, Mamen Alvarez da, osasun saileko, arreta soziosanitariako zuzendaria. Eta bukatzeko Mariano Labarrieta, ongizate, gazteria eta erronka demografikoa sailako bizitza osorako laguntzen zuzendaria. Kaixo, Marian. Gonbidatuei aurretik helarazi diegu lau lerro, beraien interbentzioa hortikan joateko, ez? Eskubidea nola bermatzen den adierazteko beraien saietan, txostenean, Raquel komentatu digun bezala, perfil desberdin nagusiei aurre egiteko dituzten ekintza nagusiak, eta baita ere, bigarren estrategian azaltzen diren edo lerro nagusiei erantzuteko. Galderak edo, las cuestiones principales que se les ha planteado para que luego... Gai batzuk galdetu dizkiegu, eta nork bere arlotik eta jakintzatik hitz egingo du, eta azalduko dizkigute gai nagusi batzuk. Honako hauek dira, batetik, zer nolako ezagutza maila dagoen etxebizitza eskubidea baliatzeari buruz. Eta baiezkoa baldin bada, ea daturik baote dagoen. Galdetu diegu, ea zer neurri aurreikusi diren, zer nolako koordinazioa dagoen, eta zer nolako artikulazio dagoen eskubideetarako, eta nola parte hartzen duten etxegabek. Hori da gidoia, bakoitzak garatu egingo du, eta hori egingo du arlo bakoitzaren ikuspegitik. Zehar ere ikusi dugun bezala, gero aukera egongo da galderak ere egiteko eta hor dituzute txartel desberdinak, txartel horiak izango dira galdera horiek helarazteko. Eskertuko nizueke izena adieraztea eta baita ere zeineri zuzenduta dagoen galdera. Hemen mailan gauzak hobeto antolatzeko. Decía que tenéis oportunidad también preguntas como lo... Esan bezala, galderak egiteko aukera duzue, txartel horiak erabilitzakezue, eta, helarazi guri, eta hala antolatu ahal izango ditugu. Ez naiz gehiago luzatuko, hasiko gara, maiarekin, eta hitza emango diot Juan Carlosi, nahi duzunean. Muy buenos días, egunon danori, antes que nada he puesto el cronómetro. Egunon kronometroa jarri dut, gehiegi ez luzatzeko eta inori denbora ezkantzeko. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkio salburu ordetzari gonbidapenagatik, eta nire adiskideekin mailan egoteko eman didaten aukerarengatik. Lehenik eta behin zuen baimenarekin eskatu nahi dizuet edo, adierazi nahi dizuet, hitz egin nahiko nukela, ez soilik, sailburu orde gisa, baizik eta baita ermuko alkateoi gisa. Bizitza oso bat eman nuen, udalean 25 urtez, aritu nintzenan, eta nik ez dut egin nahi kontakizun bat.
egindako guztiari buruz, baina bai esan dezakedala, ikusi dudala zer garrantzitsua den erakundeen arteko lankidetza. Espainiako lehenengo berdintasun plana egin genuen, emakumeen lehen etxea izan genuen, tratu txarra jasaten zituzten emakumeentzako lehenengo etxe bizitza antolatu genuen duela 25 urte baino gehiago. Duela 20 urte baino gehiago hasi ginen ere migratzaileekin lan egiteko, oinarrizko prestakuntzarekin ere hasi ginen duela 25 urte baino gehiago, eta oso argi daukagu, eta horregatik bultzatu dugu proiektu pilotuetako bat, lan egiteko besteak beste, adinekoen zaintzan, badakigulako etorkizuneko erronka handienetako bat izango dela, eta hau guztia egiten da, gainera, lidergotza horrekin eta jakinda izango dela heldu beharreko erronketako bat, baina horrez gain, aisialdeko monitori izan nintzen, 20 urtez baino gehiagoz, voluntario gisa, eta gaur aipatu diren erronketako asko landu behar izan nituen. Bazterketa egoeran dauden aurrekin lan egin nuen ere garai hartan. Beraz, hau esaten dut, pixka bat uler dezazuen, sinetxitan nagoela eta gainera militantea ere naizela. Gai honetan saiatzen naizelako koherentea izaten, esaten dudanarekin eta egiten dudanarekin, bai? Eta egoera orokor bat aipatu nahiko nuke, lehenik eta behin, bizi izan dudalako Espainiako berrikuntza eta zientziaren saretik. Eta ezagutzen nauzuna badakizu ez da esaten dut aldaketak gertatzen ari direla gero eta azkarrago. Paradigma aldaketa batean murgilduta gaudela eta iraganean modu dramatikoan ebatzi dela, baina gaude batzuk optimista garenak eta ustegunak alderdi publikotik etorkizuneko erronkei heldi ezaiekegula, eta nik zehazki uste dut, batez ere aldaketek ziurgabetasuna eta beldurra pizten dituzela, eta iruditzen zait, horietatik aukerak ateratzen jakin behar dugula. Erronka ugari ditugu, ez ditut denak aipatuko, baina gaur egungo testu inguruan, esan den bezala, zailtasunak izango ditugun erronkei heltzeko. Eta ez nabil soilik berdintasunaren negazionismoari buruz, edo negazionismo klimatikoari buruz, edo erru guztia migratzailei botatzari buruz, hori ikusten ari gara, Trumpen kasuan Estatu Batuetan, edo Europan, ere, fansismoaren gora aldiarekin, 39ko depresioari erreparatu genionek bagenekien ez da gertatzen ari zela. Eta iruditzen zait, erronkei beste moduetara heltzeko aukera dugula, eta erronka horien artean dago etxe bizitzarena ere. Esan behar dizuet ere, alkate gisa, 3 apo bultzatu behar izan nituela, 1.600 etxe bizitzarekin, 150 babestuta, 160 kutsatutako lurzoruetan eta industria ondakinetan, ondakin lurretan egindakoak ziren, beraz aukera balia daitezke, baita ere udaletatik. Eta etxebizitzaren kasuan larrialdi egoeran gaude, dakizuen bezala, gizarteko hainbat geruzei eragiten die, eta bizitegi bazterketa larria duten pertsonez gain, badira ere bestelako problematikak dituzten pertsona asko. Eta etxebizitza ezinbestekoa da, hezkuntzaren ikuspegitik ere, enpleguaren ikuspegitik ere, eta beraz esango nuke gaia garrantzitsua dela, behar adina garrantzitsua dela. Eta ez dut hitzakingo soilik negazionismoei buruz, kontraesanei buruz ere hitz egin nahiko nuke, denok ditugu, nik neuk ere. Eta geure buruari askotan aitzakia jartzen dizkiogu, guk uste dugun hori abian ez jartzeko. Eta horri buruz ere hitz egin nahiko nuke. Etxe bizitza politika bat aurrera eramateko, sailburuak esaten duen bezala, gaude lehiatzeko une batean, borrokatzeko une batean. Eta krisialdiak ez dio soilek Euskadiri eragiten, Espainiari eta munduko hainbat lekuri eragiten die. Eta ikusten ari garena, eskaintza baina askoz ere handiagoa dela, eta beraz, landu beharko ditugu beharrezkoak diren hildoak. Eta
etxe bizitza hutsak mugitzen ari gara bizigune programaren bitartez, pentsatzen dute hemen barneratuta ditugula alako programak, baina jakin ezazuela. Beste autonomia erkidego batzuetan, gurekin harremanetan jarri direla, ikusteko zer egin daitekeen hutsik dagoen etxe bizitza kopuru horrekin. Eta noski, hirietan badago eraikitako etxe bizitza ugari, horri heldu beharko diogu, baina lur gehiago kontsumitu beharko ditugu. Ezinbestekoa izango da. Beraz, erronka handia ditugu, presazko neurrien beharra ere dugu, eta besteak beste malgutzen ari dira izapide burokratikoak, ni sinetxita nago aspaldian ikusten nuen hor dagoela erronketako bat. Erronkak ez dute soilik alderdi soziala edo ingurumenekoa edo etxe bizitzarekin lotutakoa. Ezagutza espezializatua, ezagutza partekatua, adituen ezagutza izateak ahalbidetu digu, egin genezakena egitea, eta horregatik behar dugu ere espezializazio adimendun bat egitea. Eta departamentu guztietatik, arlo guztietatik bateratze lan bat egitea. Eta hor sartzen gara, soilik erakunde publikoa, baita ere pribatua, lankidetza publiko-pribatua sustatu behar dugu. Eta zerkakotasunez landu behar da gainera. Eskuzabaltasunez jokatu behar dugu. Gure ezagutza besteekin partekatuz eta jakin nahi behar izan dugu, agian badagoela guk ezakigun zerbait, eta hori ere eskura izan dezakegu. Eta esan bezala, praktikan garrantzitsua da, izapide burokratikoak arintzea, eta bultzatzen ari diren etxe bizitza horietan guztietan ere, arintzea izapideak, eta nik alkate gisa, goratu egin nuen eraikitzen zen etxe bizitza babestu kopurua, jakin dezazuela 75.000 etxe bizitza babestu daudela apoetan, eta horietako asko ez direla atera. Apoak oso tresna onak dira, baina gero errealitatean bideragarritasuna ere behar dute. Presazko neurriei buruz hitz egingo dizuet, beharrezkoa delako ere irizpidean malgutzea, errazago gauzatu izan daitezen etxe bizitza babestu horiek, eta lurzoru publikoak ere behar ditugu etxe bizitza babestu horiek sustatu izateko, alokairuko etxe bizitza horiek sustatu izateko, dakizuen bezala. Eta askotan entzuten dudanaren kontrara, askotan entzuten da hemen Espainian, beste autonomia erkidego batzuetan, askotan uste dute etxe bizitzaren erronkari baliabide gutxiekin heldu behar zaiela, ni ez nago ados, ni politikan sinesten dut, publikoa den horretan sinesten dut, eta gure sailetik horri ematen diogu lehentasuna, alokairuko etxe bizitza babestua sustatzeari. Erakunden arteko elkarlana ezinbestekoa da, lehen esan bezala, eta baita ere udalek beren lurrak bultzatu edo mobilizatu ahal izatea. Ezinbestekoa da. Lehen esan dut, gure kontraesanak gainditu behar ditugula. Eta gure udalerrian sustatu genituen etxe bizitzetako asko, zuzkidurako apartamentuak bultzatu genituenean gazteentzat 2015 lehenengo proiektu hartan, entzun behar izan genuen, ez zutela nahi etxe bizitza gehiago eraikitzea, bistak eragozten zituzterako, edo etzekitelako zer klaseko jendea joango zen etxe bizitza horietara, eta komentario horiek ez dituzte egiten esan dudan goraldi horrekin badatozen ideologia dituzten pertsonen aldetik, ez? Asko badira beste motako joera ideologikoetatik datozenak, baina iruditzen zait, berriro diot, gure kontraesanak gainditu behar ditugula, eta gure sailetik beraria zeltzen diogu, ere bizitegi bazterketa larriari,
Lehenengo lerroan badugu etxegabetzen prebentzioa, pertsonek etxe bizitzarako eskubidea izan dezaten eta 3 neurri proposatzen ditugu. Lehenengoa etxegabetzeak saihesteko prebentzio neurriak ezartzea eta alternatibak ematea euren bizitegi aukera galdu duten horientzat, eta parlamentuan dago 3.3 estrategiaren bitartez, eta jasotzen da zaurgarritasun, genero indarkeria, gizarte esklusio eta barretan sartuta dauden horiei hartatu alizatea. Eta horretarako erantzun mekanismoak ezarri alizatea muturrekoenak diren egoeretan dauden pertsona eta familia erantzuna alizateko. Aspaldidanik, ari dira gurekin lankidetzan ere, beste arloetatik, eta koordinazioarekin, eudelekin, eta pertsona zaurgarriei alternatibak eskaintzeko diharduten guztiei lankidetzan arituta erantzun ahal izango diegu. Euren beharrak aintzat hartuta eta horrez gain ere bizitegi bazterketan alternatibak eskaini nahi ditugu oldarraldi judizialak gorabera etxegabetze horia prebenitzeko. Eta hala guk sinesten dugu zuzeneko esleipenak egin beharko liratekeela zaurgarritasun bereziko familia eta pertsonentzat, eta hala izan beharko litzatekeela ere erabaki judizial baten ondorioz galdu dutenentzat. Bizilagun programa ere badaukagu, bitartekaritza egiten duena etxegabetza gertatzen direnean eta egilea hartzeko dun handia denean. Bigarren neurria bada bizitegi aukera aproposak eskaintzea bizitegi bazterketa larria duten pertsonei, etxe bizitza politika publikoak zehazki talde horri bideratzea proposatzen dugu. Eta milaka familia eta pertsona bizitegi bazterketa larrian daudenek jasotzen dute etxe bizitzarako prestazio ekonomikoa. Eta lehen esan dut ere esleipen zuzen horiek defendatzen ditugu. Horrez gain, bizitegi bazterketa larriarekiko konpromisoa dugu prestazio eta baliabideak eskaintzen ditugulako baliabide gutxien dituzten talde horientzat. Beraz, 3. neurriaren barruan ere badago 3. sektoreko ekonomia sozialeko erakundeen parte hartzea bizitegi irtenbidea proposatzeko, hori planean ere jasota dago. Eta duela gutxi ospatu genuen etxe bizitza eta hiri berroneratze foroan ere honi buruz hitz egiten zen, mekanismo honi buruz, eta gure sailean lagata ditugu 2000 etxe bizitza, 3. sektoreko erakundei, beste erakunde batzuei, helburu horietan guztietan elkarlanean aritzeko. 5. zuzentarauak emantzipazio eta alduarorako akonpainamendua jasotzen du, Euskadin dauden gazteentzat eta familientzat, eta zentroetan sartzen eta zentroetatik ateratzen diren horietarako, koordinazioan lan egitea, zentrotik atera diren hori laguntzeko edo ospitaleko alta jasotzen dutenentzat, zuzeneko esleipenak eginda, etxe bizitza publikorako, eta hala etxe bizitzak esleitzen zaizkie 3. sektoreko eragilei, talde jakin batzuei zuzendutako proiektuak abian jartzeko. Eta horietako batzuk beste espetxarloan lan egiten dute, espetxetik irtetzen direnean alternatibak izan ditzaten. Beraz, adierazi nahi nuen, 2. estrategia honen barruan, sartu egiten direla, gure plan zuzendariko hainbat eta hainbat arlo, segurazki ez da nahikoa izango, kontuan izan da zer nolako egoera dugun gaur egun, baina esan nahi nuen badagoela irtenbiderik. Etxe bizitzaren arazoa badu irtenbide bate pertain eta luzean, eta badu irtenbiderik ere epe luzeko estrategiaren eta erakunden arteko lankidetzaren bitartez. Ezinbestekoa da, elkarlan hori etxe bizitza publikoaren bitartez erronkari erantzun ahal izateko. Eskerrik asko, Juan Carlos. Jarraituko du Sara Buesak, bere ikuspuntua emango digu. Oso ondo. Bueno, eskerrik asko. Plazer handia da jardunaldi honetan parte hartzea eta hausnarketa maila hau etxe bizitza, hezkuntza, osasun eta gizarte zerbitzu arlotako kideekin partekatzea. Oso egokia iruditzen zait sektoren arteko ikuspegitik bizitegi bazterketa realitate konplexuari heltzea.
Me corresponde a mí en esta mesa hablar sobre las medidas que estamos adoptando. Eta niri dagokit hitz egitea diru-sarrera bermatzeko errentatik eta inklusiorako enplegutik hartzen ari garen neurriei buruz. Gure helburua da eskubidea benetan baliatu ahal izatea, pertsona zaurgarri horiek guztiek hori bermatu behar dugu sistema publikoetatik. Eta enplegu sistematik, diru-sarrera bermatzeko sistematik badugu zeregina, ez da, lehen Rakelek aipatu dituen datuak ikusi besterik ez dago, zenbaketa horiek, galdeketa horiek, prekaritateaz gain eta diru-sarrera eskasez gain, 40% bat ikusi dugu, ez, daudela, lanbideren radarrean, handi bat ere prestakuntza jasotzen ari da, nahiz eta egoera gogorrean egon, baten batek ere lan egiten zuen. Datu horiek guztiek erakusten dute badugula zegin garrantzitsu bat. Diru-sarrera bermatzeko legea 2022an onetsi zena eta 2023an onetsi zen enplegu legeak ezartzen du gure ibilbide horri arlo honetarako erabiltzen duguna. Diru-sarrera bermatzari dagokionez legeak helburu nagusien artean zuen estaldurako betzea, areagotzea, diru-sarrera kopuruak areagotzea, estali gabe zuen zenbait alderdi estaltzea, izapidetzea erraztea eta prestazioetarako sarbidea erraztea. Eta beharrezkoa diren laguntza jasotzari dagokionez, inklusiorako eta diru-sarrera bermatzeko legeak azpimarratzen du inklusio politiken zeregina. Ulertuta enplegu sistemak, gizarte zerbitzuak, osasun etxebizitza sistemak ere parte hartu beharreko eragileak direla eta noski arreta personalizatua, espezializatua, malgua, integratua eta jarraitua eskaintza pertsonei. Horrez gain, tresnak ere jasotzen ditu diagnostikorako plangintza egiteko, arreta pertsonalizatzen jarraitzeko eta esku hartzeak sektore artekoak izan daitezen egoera konplexua direlako eta horiei modu aproposean heldu ahal izateko. Horrez gain, badago ere eskubide subjektu hori, diagnostikorako, sarbiderako, arreta personalizaturako, orientaziorako, prestakuntzarako eskubidea, zerbitzuen zorro integrala eta integratua jasotzen du, katalogo malgu batekin, enplegagarritasuna hobetzeko sistema eta programa osagarriekin, eta hau lotuta dago ere etxebizitza arloan proposatzen ari den guztiarekin, ez da? Gure lege esparruarekin, azken batean diru-sarrera bermatzeko legeak ezartzen du eta azpimarratzen du prestazioetarako sarbidea erraztu behar dela, azpimarratzen du enpleguari dagokionez orientazioa eta akonpainamendua eskaini behar dela, gizarteratzeko eta laneratzeko, arreta eta babes pertsonalizatuak eskaini behar direla, plangintza proposarekin eta zerbitzu eta programak abian jarri behar direla eta garatu behar direla. Baliabide soziolaboralak ere eskaini alizateko, behar espezifikoei erantzun alizateko. Eta zer esan dezakegu, zer datu eman dezakegu hemen gaudenez? Bueno, diru-sarrera bermatzeari dagokionez, hobetu eginda irisgarritasuna azken urteotan, hainbat ekimen abiarazi dira eta bada jarraitutasuna duen lan bat, badaudela ere ebazpenak, kazetagunen bitartez akonpainamendu zerbitzuak ematen direla prestazioak telematikoki eskatu ahal izateko, urruneko interpretazioa eskaini dela, lanbideko bulegoetan, EAPenekin batera prestazioei buruzko lan egiten ari dela, proiektu piloto bat garatzen ari garela 3. sektoreko zenbait erakunderekin, baditugula hainbat eta hainbat lanerako hildo norabide berean. Profil berriei hartatzeko eta egoera zaurgarrian dauden horiek diru-sarrera bermatzeko sistemara erakartzeko 2023an legea honetsi zenetik esan dezakegu DSB 103 uste dut esan duela, biktimak izan zutela sarbidea 784 adingabeen babeserako sistematik etorritakoa 1907 errefuxiatu eta 1500 aldi baterako babeseko eskatzaileak zirenak. La estrategia por su situación de exclusión residencial. Eta zehazki pertsonen etxegabeak diren pertsonen errealitatera etorrita eta ikuspegi orokor batekin bedakizu erroldatze sozialarekin eska daitekela gaur egun DSB, 98 espediente dituzte errolda soziala gaur egun, eta
baliabide sozialetan dauden, pertsona horiek ere daude, gizarte zerbitzuen sistemakoak. Gaur egun, 58.000 espediente daude, DSB-en guztietara 2005 daude, ezaugarri horietako egoitzetan edo ostatuetan, eta lege berriak, aukera berriak eskaintzen zituen bere esparruan, eta hala ostatu aukerak antolatzea proposatzen zen, modu ordenatuagoan antolatzea, eta eskura jartzea ere DSB jasotzen duten horientzat. Badaude ere aldi baterako baliabideak, zailtasuna daudelako baliabide horietatik etxebizitza normalizatuetara igarotzeko. Eta aldi baterako bizilekoetan dauden horiek, orain behin betiko eska dezakete DSB hori lehen iraungi egiten zen prestazio automatikoki, eta bestetik funts publikoekin finantzatzen bada osorik, egonaldi osoan zehar banako osagarri hori kendu egiten da, baina gainerako osagarrian mantendu egiten dira. Honek aldaketa nabarmen bat ekarriko du. Ere, legeak bi DSB-en muga hori ezabatu zuen, etxe bizitzako muga hori ezabatu zuen, etxe bizitzen realitateari erantzuteko familia askok etxe bizitza partekatu behar dutelako 6.344 dira DSB espedienteak non bi DSB baino gehiago dauden. Eta, bestalde, enpleguari, orientazioari eta laneratzeari eta gizarteratzeari dagokionez esku hartze eredu berri bat ezarri da Lanbiden bulegoetan, eta ideia ardatza bada arreta espezializatua, malgua eman alizatea, akonpainamendu eta laguntza personalizatuaren bitartez. Azpimarratu eginda orientatzaileen zeregina ere, referentziazko profesional gisa, arreta pertsonalizatu hori konfiantzaz más landu dezaketenak itinerarios personalizados que podamos articular de forma diversa atendiendo eta aniztasunez artikulatu alizatea besteak beste pertsonek enpleguari dagokionez duten egoera. Batzuek distantzia handiagoa dute eta batzuek agian arreta laguntza puntuala beharko dute Lanbideren aldetik, beste batzuek agian laguntza intentsiboagoa beharko dute, eta gongo dira agian pertsona batzuk behar dutena modu koordinatuagoan eskaintza akonpainamendu hori zerbitzu guztien artean. Eta horretarako oso garrantzitsua da diagnostiko zehatzak egin alizatea, ibilbideak egokitu alizatea pertsonen beharren eta realitateen arabera, eta hori da esku hartze eredu berriaren ardatza. Praktikan, zer esan nahi du honek? Bueno, aldatu dugun marko mentala, kontzeptuala, ikuspegi zabala dugu. Eta ulertzen da, pertsonen enplegagarritasuna ez dagoela lotuta soilik faktore individualetara. Testu inguruak ere eragiten duela, enplegagarritasunerako aukeretan, eta gainera lanekoak edo prestakuntzakoak diren alderdi ez gain, badaudela beste zenbait osagai, alderdi sozio-pertsonalekoak eragozten dutela adibidez enplegura sartzea edo prestakuntzara sartzea. Eta osatzen dira garraio arazoak, kontziliazio arazoak, zaintza erantzunkizunak, osasun arazoak, osasun mentaleko arazoak, diru-sarreren egonkortasun eza, etxe bizitzarik eza. Esto se ha incorporado a través Guztia txertatu dugu, eta legeak sartzen zuen triaje tresna hori, erabiltzen dugu inklusiorako enplegu eskala horretan, egiten da eta valorazioan Lanbiden egiten dugu valorazio zabalago hori. Eta horreintzat hartzen ditugu, dauden osgai horiek guztiak eta dimentsioetan egon daitezkeen oztopoak edo eragozpenak. Dimentsio horiek guztiak hartzen ditugu aintzat guztiek eragina izan dezaketelako kalitatezko enplegu batera iristeko. Triaje tresna horrek hainbat alderdi aztertzen ditu eta aztertzen den alderdietako bat bada hain zuzen ere etxe bizitzarena. Eta iruditzen zaigu oztopoa argia dela etxe bizitza bat ez dagoenean
edo etxe bizitza edukita ere bizigarritasunez oinarrizko bat bermatzen ez denean, edo etxe bizitza galtzeko arriskoa dagoenean, eta iruditzen zaigo, estatua eduki arren, duinaz baldin bada, prekarioa baldin bada, horrek larriagotu egiten duela egoera. Balorazioa ez da etxe bizitzaren ikuspegitik egiten, enplegagarritasunetik baizik, eta hori lotuta dago ere autopertzepzioarekin, eta etxe bizitzari buruz duzun pertzepzioak ere eragiten du lana izateari eta lana mantendu ahal izateari. Baditugu datu batzuk, 36.821 triaje egin ditugu eskala hori erabilita, eta orain arte ikusi duguna da, 10 kasutik batean, etxe bizitza baldintza badirela eragozpen bat enplegura edo prestakuntzarako sartzeko. Ehuneko oso handia. Eta gainerako tresnei dagokienez, badago enplegagarritasunaren, inklusiorako programen, arteko, harreman horiek eta lotura horiek. Eta horiek ere aintzat hartzen ari gara. En estos 2 años hemos realizado 33.300. 2 urte hauetan, 33.000 bat programa, interbentzio egin ditugu. Beraz, aurreragoaz pixka bat, garapen horretan eta plangintzak modu personalizatuagoan egiten ari gara. Eta begirada zabal hori izateaz gain enplegagarritasunean, beste elementu garrantzitsu bat guretzat da benetan programa eta zerbitzu aniztasun bat izatea pertsonen arabera. Martxan jarritzak eguna. Diversos tiene que ver con esto, ¿no? Eta horrek zerikusia du ere zerbitzuen aniztasunarekin. Beraz, lanean ari gara programa berriak erakusteko inklusio arloan. Hau da, programa tradizionaletatik haratago doazenak, enplegua sustatzeko besteak beste. Nahi dugu programa horiek modu integralean kombinatu, prestakuntzarekin batera, orientazio eta akonpainamenduarekin batera prozesuan zehar, kontratazio esperientziak ere bai. Beraz, hainbat tresna erabiliena ditugu, formula integral eta malgu horrean barruan. Hemen, azpimarratu nahi dut ditugun datuen arabera, ikusi dugu pertsona, ugari dagoela bizitegi bazterketa larrian, atzerritarrak batez ere, azken urteetan egin den programetako askok badute helburu gisa erregularizazioa bultzatzea kanpotik etorritako pertsona hauekin hainbat esperientzia pilotu egin dira, lanbiderekin batera, eta 300 pertsona erregularizatu dira programa hauen esker, eta 100 piko ere parte hartzen ari dira ezaugarri horiek dituzten programa honetan. Beraz, estrategia garrantzitsua da. Eta, aipatu nahi dut, gainera uste baitut hori dela garrantzitsuena egiten ari giren programa hauetan, lan lerro berriek ezartzen ari gara ibilbide mistoak ezartzeko, inklusio arloan, hau da, akonpainamendu prozesuetan, modu integratuan, profesionalak erabiltzea referentziazkoak direnak. Eta horrela, lan arloko bazterketa arriskuari aurre egiteko hainbat arlotan. Bai lan arloan eta baita ere arlo pertsonalean ibilbide luzea egin dugu esperientziekin ibilbide hauekin. Ez ditugu ibilbide espezifiko mistoak garatu, baina errealitatea da ez dugula deskartatzen hori ere egin dezakegula. Etorkizun batean pertsonaen egoera kontuan hartuta eta orain arte egin ditugun ibilbide mistoetan, 14 horietan, 325 pertsonek parte hartu dute, 3tik batek ostaturik eza muga argia zen, eta gero, esku hartzeren ondoren ikusi dugu murriztu egin dela, eta egoera hobetu egin dela. Aunque es verdad que Eta egia da, etxe bizitza behar bada esku hartzean ez daukala horren besteko sentiberatasunik. Baina egoera edo ibilbide hauei esker uste dugu landu daitekela. Nik uste dut azpimarragarriena dela
sektore bakoitzaren begirada individual hori gainditu eta jarraitutasun bat eman denboran prozesuei. Eta ez moztu programa espezifiko eta zehatzen bitartez. Eta gainera, aktibatu nahi ditugu baliabideak eta zorro desberdinak egoerei aurre egiteko. Eta horixe da, esan beharra neukana. Puntua jorratzea, hezkuntzatik, Isabelek hitz egingo dugu. Eguerdion, danori, eta eskerrik asko hemen parte hartzeko gonbidapena luzatu diguzuelako. Hezkuntzari dagokigunez, guk bizitegi bazterkeriaren egoeraren indizea ez dugu neurtzen. Ez dugu neurtzen, hezkuntzan ez da erabiltzen dugun aldagai bat. Beraz, ezingo genuke esan, gure erabiltzaileetatik, gure ikasleetatik, zenbat dauden bizitegi bazterketa egoera batean. Baina Rakelek egin duen aurkezpenean ikusi dugu, ez? 4.300 pertsonatik erdia, gutxi gora bera, zerbaitetan formatzen ari dira. Eta formatzen ari diren horietatik, gehienak, 70% inguru edo, 30 urte baino gazteagoak. Eta formatzeko aukerak ez daude hezkuntzan bakarrik. Sarak ere aipatu du, ez? Lanbide daukagu, baina lanbide eta hezkuntzaz gain, hainbat eragilek, hasi udaletatik eta hasi hirugarren sektoreko hainbat eragilek, formakuntza aukerak ematen dituzte. Baina badakigu, 2.000 pertsonatik gora, bizitegi bazterkeri larrian dauden 2.000tik gora, beraien egoera hobetzeko formatzen ari direla. Eta hori bada datu bat, ez? Hezkuntzan, orain arte izan ez dugun datu bat. Dakigunez, derrigorrezko hezkuntza, 6 eta 16 urte bitartekoentzat, eskubidea ez ezik, derrigortasuna ere badenez, egoera honetan dauden umeak, gutxiren batzuk izango direla espero dut, baina horrek bizitegi bazterkeri egoeran egon arren, hezkuntzara bideratzen dituzte gure gizarte zerbitzuek, aldundietatik, edo oinarrizko udaletako gizarte zerbitzuetatik. Eta derrigorrezko ondoko, osteko hezkuntza mailei dagokionez, esan behar da, eskubidea nolabait bermatuta dagoela, ez? Jartzen diren baldintzak akademikoak dira, ez? Hezkuntza maila batera sartzeko aurreko hezkuntza maila gaindituta eduki behar duzu, ez? Kako txartean soilik, eta gero eskatzen zaiena da nortasun agiri ofizial bat, eskuduntza duen erakunderen batek eman dizun nortasun agiri bat izatea, eta bizi edo egoitza egoera ez da kontutan hartzen, ez da errolda agiririk eskatzen, ez da erresidentzia baimenik behar. Hezkuntzara sarbidea, printzipioz, erkidegoan bizi den edonork, bermatuta dauka. Hala eta ere, pentsatuz gero, nortzuk ez dauden eskubide hori egikaritzen edo eskubide horretara akseditzen, pentsatzen dugu hor kolektibo nagusia migratzaileak izango direla, ez? Eta Rakelek egin duen aurkezpenean ere, etxe bizitzarik gabe, edo, bizitegi egoera larrian daudenetatik 83% migratzaileak dira, eta gehienak berriz ere gazteak. Batzuk egon daitezke, behin 18 urte bete ondoren, eta gure berme sistemetatik kanpo gelditu direnean, maiz eta horiek sare bat daukatela badakidan, baina horietako batzuk edo, etorri berriak edo etortzen ari direnak, adinez nagusiak, eta beraien paperak esango dut, modu simple batean erregularizatuta ez dauzkatelako, ez daukatelako gure gizarte berme sistemetara sartzeko aukerarik egoera honetan daudenak. Hezkuntzarekin lotura non egingo nuke? Ni nator lanbide heziketako sailburu ordetzatik. Eta hezkuntzarena osoarena helburua bada pertsonari laguntzea bere garapen pertsonala eta garapen profesionala ahalbidetzea,
16 urte eta 18 urte ondoko ibilbideetan hori da helburuetako bat, ez? Formatzea, kompetentzia teknikoak eta kompetentzia profesionalak eskuratzea, zertarako? Lana lortzeko, lan duina lortzeko, ez? Eta helburu horretan, azken urteotan, lanbide heziketan, bai jarri dugu martxan ibilbide egokitu bat, norentzat, lehen aipatu ditudan baldintza ekonomikoak, baldintza akademikoak betetzen ez dituztenak, hau da, ezin dute ziurtatu bigarren hezkuntza egin dutela, baina badaukate gaitasuna, kompetentzia batzuk eskuratzeko. Eta 16-17 urte baino nagusiagoak dira. Eta ibilbide horietan, 3 urtetan, ahalbidetzen zaie, bigarren hezkuntzako graduatua eta oinarrizko lanbide heziketako titulu bat eskuratzea. Zein da hemen egon den arazo bat, lanbide heziketak gaur egun, derrigorrez maila guztietan, enpresetan praktikak egitea dakar, formakuntza duala da, maila guztientzat. Oinarrizkoa, erdikoa eta goi mailakoa, lehen eta bigarren mailetan. Eta enpresa batean praktikak egiteko, gizarte segurantzan alta emanda egon behar dute ikasleak. Eta eguneko hemen aurkezpenean ikusi ditugun migratzaile horietatik, batek ere ez du izango gizarte segurantzan alta egoteko aukera, ez dagoelako egoera erregularizatu batean. Horren aurrean, kasu honetan estatutik, ministeritzak, bai hezkuntza ministeritzak eta gizarte segurantza ministeritzak aitortzen dute hezkuntza eskubideak lehentasuna daukala. Beraz, jadanik bideak jarri dira martxan, pertsona horiek gizarte segurantzan alta emanda egon ezarren, beste modu batean, beraien praktikak enpresetan egin ahal izateko, eta horrela, helburua bete ahal izatea. Hau da, formakuntza ibilbidea bukatu, eta lanerako aukera gehiago izatea. Hori da, bideratzen ari garen, erabiltzen ari garen bideetako bat. Beste bide bat da, Sarak aipatu duena, ibilbide misto pertsonalizatu horietan, ikuspuntu holistikoago bat izatea eta eragile desberdinok, sistema publiko desberdinok, parte hartu behar izana, pertsona hauen egoerari erantzuna eman ahal izateko. Eta hasi naizen arren esaten, hezkuntzan ez dugula bizitegi bazterketaren indizerik, ibilbide berezi hauek martxan ditugunetik, antzeman ditugu kasuak. Badauzkagu kasuak ikasleen artean, goizero ikastetxera etortzen direnak, kanpin denda baten lo eginda. Uste dut hezkuntzan aurten, 350.000 ikasle inguru daude, etapa guztietan. Eta egoera honetan, ez nintzateke ausartuko esaten zenbat, gutxi dira indizean, baina egon badaude. Eta hemen, denok pentsatu dezakegu, goizeko 8:00 eskolara joatea, edo gu lanera joatea, lurrean lo eginda, gozaldu gabe, dutxatu gabe, nolakoa izango den, eguna joan, eguna etorri, eta 3 urtez, ez? Eta honen aurrean ikastetxeek ez daukate ezelako mekanismorik. Daukate, ikastetxe batean dauden pertsonek eta ikastetxearen baliabideekin, gozari bat eman, dutxatzeko aukera eman, eta kasu batzuetan, beste sistema publiko batzuetara joateko edo laguntza eskaintzea, ez? Puntu horretan gaude. Horregatik nik, hemen mai honetan egonda esango nukena da, ez da gauza berria, ez? Baina bai, joan beharko garela artikulatzen moduak, sistema desberdinok elkarrekin lan egiteko eta hezkuntzari dagokionez, hezkuntza badala tresna prestatzeko eta prestakuntza badala modu bat lana lortzeko eta lana dala modu bat emantzipazioa
errazteko, ezta? Rakelek esan du, zein da pertsona hauen kezka nagusia? Bata da, etxe bizitzara sarbidea izatea, egoera on batean, eta bigarrena da lana. Eta, hezkuntza izan daiteke, bide bat horiek behintzat errazteko. Eta nire partetik hauxe. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Isabel. Oazen urrengo sistemarekin, osasun sailetik, Mamen Álvarez. Está funcionando. Bueno, egun on denoi, lo primero agradecer. Eguno, lehenik eta behin, eskerrak eman, mai honetan parte hartzeko aukera emateagatik atsegin handia da ikuspegi sozio-sanitario hau partekatu alizatea. Pixka bat ere aratago doana. Alderdi sozio-sanitariotik ez gara ez erabiltzailez, ez gaixoei buruz hitz egiten, baizik eta eskubide unibertsal bati buruz hitz egiten ari gara osasunara sarbidea izateko aukera. Espero dut lehenbizi osasunaren ezaugarri sozialak emango ditut oinarrizkoak direnak kontuan hartu beharrekoak. Eta ondoren mahai gainean jarriko dut zer ari garen egiten osasun sailetik. Eta horrela arazo hauen berri zehatzago emango dut. Dakizuenez, mundu mailako osasun erakundeak dioenez, osasuna ez da bakarrik osasuntxo egotea edo gaixo egotea, baizik eta egoera orokor bada ongizate fisiko eta mentala izatea eta baita ere soziala. Osasunaren baldintzatzaile nagusiak ez daude ospitaletan edo konsultetan edo osasunetxeetan, baizik eta pertsonen bizi baldintzetan. Etxe bizitza, elikadura, ingurunea, sare sozialak, lana, egonkortasuna, segurtasuna, horrek danak eta xutzen du osasun egoki bat. Osasuna eragiten duten faktore nukleorik eta baino gehiago determinatzaile sozialagoekin du zerikusia. Beraz, pertsona batek etxe bizitza galtzen duenean askoz ere gehiago galtzen du, ez bakarrik sabaia. Hau da, ez du elikadura egokirik izango, galtzen du ere higienea. Baita ere familia loturak eta lotura sozialak besteak beste. Eta horrek eragina du osasunean. Eta baita ere pertsona honen zaurgarritasunean, ahultasunean, beraz horre guztiak dakar ikuspegi sozio-sanitariotik beste kolektibo batean sartzean. Beste hizlari batzuek esan dutenez, frogatuta dago kalean bizitzeak biderkatu egiten dituela gaixotasun kronikoak, buru mailakoak, eta baita ere bizi itxaropena 21 urte murrizten baita. Etxe bizitza egoki bat ez izateak ekartzen du endekapen orokor bat osasun fisiko eta mentalean. Eta oroar txartu egiten du bizi kalitatea. Horregatik hitz egiten dugu osasunaz eta etxe bizitzat bi eskubide elkartu gisa. Osasunik gabe ez dago etxe bizitza balortzerik, etxe bizitzari gabe ez dago osasunik. Horretarako politika publiko koordinatuak behar dira. Eta badakigu bizitegi bazterketarekin lotuta dagoela guztia. Eta arazo horiek guztiei aurre egin behar zaiela. Lehenik eta behin esan nahi nuke, adimen osasunetik eta ongizate emozionaletik datorrena, etxe bizitzarik eza, dator osasun mentala txartzearekin, depresioarekin ere badu lotura, eta behar handiagoa arreta espezializatua bultzatzeko. Gainera, hainbat, arazo ere txartu egiten dira, hor bizirik daudenak, latente daudenak, eta horrek ekartzen du baita ere larriagotzea egoera oroar. Eta baita ere tratamendu bat izateko aukera. Suizidio tasa ere handitu egiten du, itxaropena galdu egiten baita, eta isolatze soziala dagoelako. Gainera komorbilitate bat ere dago ohikoa dena, adikzioak, osasun mentala txartzea eta horrek komplikatu egiten du tratamendua. Eta gainera habitagarritasun baldintza txarrak, ezetasunak, besteak beste, baita ere hazinamendua,
pilaketa, hori arnas arazoak ere ekarritzake, bronkitiak edo patologia kardiobaskularrak esatea baita ere, bizitegi bazterketa larri honek okerrago eragiten duela emakumeengan, ondorio kaltegarriagoak ditu. Gizonezkoengan baino gehiago. Esan den bezala, hala ere, emakume gutxiago daude, baina beren egoerak askoz ere okerragoak dira, eta askoz larriago eragiten du bere egoeratan beste arrisku espezifiko batzuk baitute, adibidez indarkeria matxista, eragina duena beren ongizatean. Horregatik, integratu egin behar da ikuspegi sozio-sanitariotik, erabili egin behar da ere genero ikuspegia. Gainera, familia babesaren sareak ahulduz doa pertsona hauentzat, eta ondorioz horrek eragina du isolamenduan, hau da, isolamendu egoera horretan, eta estigma soziala ere bai, hau da, kalean bizitzea. Eta sarbide barrerak, ikusten ari gara, oraindik ere arazo dela, etxe bizitzarik ezak zaildu egiten du arreta medikoa izatea, eta okerragotu egiten ditu osasun arazoak jadanik hor daudenak, hau da, zuzenbide etxe bat ez izatea, erroldatutak ez egotea, dokumentaziorik ez egotea, zailtasun administratiboak ekartzen ditu. Egunero ikusten ari garen zerbait da, tramiteak, izapidetzak zaildu egiten ditu osasunerako sarbidekitzeko, adibidez, osasun txartela, otia lortzea, zailago bihurtzen da, arreta medikoa izatea, tratamendu farmakologiko bat jasotzea, eta beharrezkoak direnak edo zein tratamendurako. Ondorioz, ematen du gaur egun oraindik ere, kasu askotan, osasun arreta berandu iristen da modu zatikatuan, eta behar bada are garrantzitsuagoa dena. Gehiago oinarritzen ari gara urgentzian prebentzioan baino. Eta beraz, horrela ez dugu zirkuloa osatzen uzten, hau da, determinante sozial horiek eragina dutela osasun egoki batean. Sin intervenir en ambos lados, la situación... Eta egoera hori beti erekotu egin daiteke, eta beraz koordinazioa sustatu egin behar da sistemen artean. Beraz, osasun sailetik, konprometituta gaude, behar horrekin, hau da, osasuna eraman behar dela kolektibo guztietara, ahalik eta modurik orokorrenean, eskubide bat baita, eskubide unibertsala. Eta bermatu behar dugu lehenengo gauza da, osasun sarbide unibertsala da, tratamendu medikoetara, eta 1,22 dekretuan erregistratuta ez dauden pertsonak, oinarritu egiten da 8/1927, hau da ordenazio sanitario egiten duena, lege honen 4. artikuluan oinarritzen dara, adierazten zuen osasunaren babesa unibertsala dela Euskadiko lurraldean, hemen bizi diren pertsona guztientzat, baita ere modu ibiltarian dabilenentzat ere. Beti ere aplikatzen diren legeak kontutan hartuz, irakurri egin dut, ez bai naiz jurista. Atera egin dut zuzenetik legetik, eta 1/22 instrukziotik eratortzen dena. Hau da, errolda ez izateak, ez izan arren bermatu egin behar da pertsona guztiek osasun arreta hori izango dutela. Beraz, eskaini egiten digute hainbat dokumentu baliozkoak direnak osasun txartelera iristeko. Hau da, gizarte zerbitzuen erregistro ziurtagiriaz, ikastetxe batean matrikulatu egoteko ziurtagiria,
Horiek dira adibidez eskatzen diren batzuk, edo arreta medikoa jaso izanaren ziurtagiren bat, hau da, egoera batzuk, begietxita daudenak, zinen bitartez pertsonak osasun txartel benbeineko bat izan dezakete bere inguru abarrak konpondu arte. Konturatzen gara gaur egun zuzenbitarau honekin ez garela iristen kolektibo guztietara eta horretan oraindik gehiago sakondu behar dugula. Baina honela uste dugu osasun txartelaren ahalmenak zabaldu egingo ditugula. Bestalde, estrategia soziosanitarioan ere lan egin godugu 20-30, oraindik onartzeko dagoena, azpimarratu nahi dugu osasun arreta unibertsalera iritsi nahi dugula hainbat proiekturen bitartez. Lehenik eta behin ibilbide hori erraztu ospitale altetan eta horretan ere egin nahi dugu batez ere bazterketa arloan. Ze gertatzen da pertsona bati alta ematen zaiola edo egoitzaren batean eta ingurunenik ez duenean, ingurune sozialik ez duenean lagunduko eta babestuko duena moduren batean. Beraz, babes ibilbideak ere ezarri nahi ditugu kasu horietarako. Bueno, yo lo que os decía, bueno, en este... Esaten ari nintzena une honetan, arazo hori batez ere oraindik hasegabe dauden beharrak gertatzen direnean, horrelako egoerak daudenean. Eta adibidez egonaldia luzatu behar duenean edo gaixoaldia luzatu egiten denean osasun zentrotan, beraz, erantzun soziosanitario bat eman bartzaile egoera horiei. Badago beste proiektu bat 2.2 arreta soziosanitarioa emateko oinarritu egiten du, aitortu egiten du oinarrian transizio uneak daudela hainbat profesionalen artean eta hainbat zerbitzuren artean osasun sistemaren barruan. Eta horrek zaurgarritasun egoera bereziak ekartzen dituela. Batez ere arazoak dituzten pertsonentzat eta hoientzako beharrezkoa da koordinazioa areagotzea, tartean dauden profesional guztien artean ongizatea bultzatzea 2.2.7 proiektua oso orokorra da eta kolaborazioa bultzatzen du hainbat ekintzaren artean beti ere kolektiboen arreta bultzatzeko arlo sozio-sanitarioaren barruan eta modu aktiboan parte hartzeko aurrera eramaten diren programetan, baina koordinazioa bultzatzeko kolektibo jopuntu diren kolektiboien artean hain zuzen ere hartatu beharreko kolektibo gisa. Eta koordinazio hau ekintza bateratuekin batera egin behar da, osasun publikoarekin batera, berak baita programa guztiak lideratu eta aurrera ematen dituena, udaletxetan esate baterako. Para prevenir y tratar pues, diferentes... Hainbat kasu tratatu alizateko gaixotasun infekziosoak adibidez kolektibo hauetan detektatu egiten direnak. Eta hemen barne hartzen dugu errebisio eta hobekuntza maila protokoloi begira. Saiatuko gara adin gabe lagundu gabekoei protokolo hauek eskaintzen. Jakinik askotan bisagrantzera jokatzen dugula zerbitzu sozialen, etxe bizitzaren eta beste zerbitzu batzuen artean eta koordinazio sistematiko bat behar dugu bermatuta egongo dena gainerako sistemakin, osakidetzarekin, noski, lehen mailako arreta, adimen osasuna, eta baita ere transizio ospitalarioarekin, lanbiderekin batera ere lan egiten dugu. Sarakepatu duen programa batean, inklusioa bultzatzeko, aldundiekin, udalekin batera.
y programas y, por supuesto, con entidades sociales colaborando con diferentes programas. En ese sentido, con las... Zentzu horretan, erakunde sozialekin batera lanean ari gara orain, berreskuratu ahal izateko edo berpizteko hirugarren sektorean egiten den lana oinarrizkoa iruditzen bazaigu, beraiek adierazi behar baitikute, markatu behar baitikute zein den ibilbide, jarraitu beharreko ibilbidea, beraiek baitaude kalean eta identifikatuta baitituzte ze arazo dituzten landu beharreko kolektiboiek, beraiek iratu behar gaituzte lan honetan. Eta erronka gisa, epe luzera hainbat ditugu, eta maitzen joango naiz, lehenik eta behin sendotu euskal espazio soziosanitarioa homogeneizatu eskubide unibertsal gisa eta erraztu sarbide sanitarioa. Hobetu baita ere sistema barruko, sistema arteak ere bai, hobetu egiten diren ibilbide aurreratuak, aurrera egin historio soziosanitario interoperablea, sartu baita ere ikuspegi intersekzionala, kontutan hartu dibertsitate aniztasun funtzionala, adina, generoa eta bar. Uste dut osasun sailetik aurrera egiten ari garela, aurrerapen egokia dugula, baina ez garela iristen ehunean kolektibo guztietara. Horregatik erronka da eragingarri bihurtzea egoera horretan dauden pertsonak kontutan hartuz batez ere, etxerik gabe alegia. Eta nahi dugu inor kanpoan gelditu ez dadin. Osasun sistemetik kanpo eskubide unibertsala baita. Bukatzeko Mariano Labarrieta, gizarte zerbitzuen sistema publikotik. Eskerrik asko, Lide. Bueno, egun on guztioi, la concreción sobre el acceso a los derechos de las... Etxerik gabeko pertsonen eskubidea jasota daude gizarte zerbitzuen bigarren estrategikoan. Aurkeztu digu jadanik Rakelek zein den zenbaketa. Eta esplikatu digu nola emaitzak eman dituen eta ze tresnak dauden bizitegi bazterketa larriaren estrategian. Eta pandemian zehar sortutako programa zeuden suspertzen, indartzen, heldu eta betirako. Frogatu dute eraginkorrak direla bazterketa larrian dauden pertsonentzat eta batez ere etxerik gabekoentzat eta familia laguntzarik ez dutenak. Trapezista programak esate baterako gaztetxo zuzendua. Gizarte zerbitzuen bigarren estrategiak bazterketa sozialaren kontrako borroka indartu nahi du. Ikuspegi komunitariotik laguntzen zeharkakotasuna azpimarratzen du besteak beste. Eta helburua da bazterketa lantzea ikuspegi global batetik arreta zatitu ez dadin. Eta gainera helburua du bizitegi bazterketa eta bazterketa sozialari aurre egitea, etxegabetasuna borrokatzeko eta baita ere bizikidetza bide egokiak bultzatzeko. Integrazioaren barruan biltzen da helburu estrategiko hau da bazterketa sareak indartzea eta deszentralizazioa ere bai. Baita ere lehen mailako eta bigarren mailako arreta eskaintzea eta baita ere arreta inklusioari begirako arreta eskaintzea. Como pueden ser el aumento de... Eta artikulaziorako formulak ezartzen dira. Eta horrek eragina du, metaketetan, udalerri handietan, eta lehen mailako eta bigarren mailako arretarako badaude. Dagoeneko testatu diren neurriak, komunitateetatik, kuadriletatik kudeatzea, edo bi norabideetako bideak albidetzea, horretarako kudeaketa eta kontrol mekanismoak ezarriz. Lanerako proposamen horiek gainera jasota daude zorroen dekretuan, aurten egin den horretan, eta beste esaten da, lehen eta bigarren mailako zerbitzu horietan, ezagoela harreman linealik, ez itzulgarririk, eta hor lehen edo bigarreneko baliabide bat aukeratu berri izateak,
arreta hori erdibidetzen du eta gainera ebaluazioak adierazten du malgutasuna egon behar dela zorroko fitzen baitan. Eta malgutasun hori eduki behar dela aintzat zerbitzuetara iristeko behar diren baldintza betetzeko. Baliabideak, behar dituzten pertsonek behar desberdina dituzte eta berezitasun batzuk eta horiek errespetatu egin behar dira. Esklusioari dagokionez, 15%ko estaldura handiagoa proposatzen da lekuei dagokienez eta 3 lurraldeetako konvergentzia 15%ko batez besteko estaldura horren inguruan. 2030 arte gorakadak planteatzen dira eta bazterketarekin lotutako datu batzuk aipatu nahiko nituzke. 452 plaza 2025 eta 611ra iritsi nahi dira. Gaueko ostatuetan 782ra iritsi nahi dugu, larrialdi sozialeko etxebizitzatan 532ra. Babestutako etxe bizitzetan 986 eta bigarrenekoan 1069 lortu nahi ditugu. Gaueko zentroetan 62, esklusiorako egoitzako lekuetan 954. Horiek adibide batzu dira, bai? Zorroetako fitzen estaldura areagotu duten batzuen adibidea. 2023an egindako azterlanean zenbait datu atera zituzten. 2026 erabiltzaile gaueko zentroetan indarkeria matxista jasan duten pertsonentzako etxe bizitzetan eta beste askotan kontaketako 46 dira. Zer neurri hartzen dira edo aurre ikusten dira eskubidea benetan baliatu ahal izateko? Lehenengo neurrietako bat izan da kontaketa prozesua bera hobetzea berariaz diseinatutako tresna informatikoaren bitartez eraginkorra izan da eta horri esker modu uniformean egin ahal izan da datu bilketa. Horrez gain, gizarte zerbitzuen behatokitik aplikazio bat garatu da non zerbitzu eta prestazio guztia dauden jasota zorroko dekretuetakoak eta kontingentzia guztietakoak. Eta esklusioaren barruan ere dauden eskubidea jasotzen dira baldintzak eta horietarako sarbideak ere. Eta badago ere, hainbat euskal erakundeetatik, sailetatik, 3. sektore sozialeko erakundeetatik aurrera ematen diren batzuk, eta batzuk aipatuko ditut. Gizarte zerbitzuen mapa, euskal harrera ereduaren eta erdu programaren zaurgarritasun dokumentalaren proiektuak, horretarako gazteria ongizate eta erronka demografikoko sailaren bitartez lan eginda. Bultzatzen da gizarte bazterketa jasateko arriskuan dauden emakumeen arteko harremana, Arabako Foru Aldundia bultzatuta, Zarautz Oinarrian proiektua arreta integratua bultzatzen duena Urola kostako eskualdean Zarauzko udala buru duela eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren parte hartza duela, edota Housing First eredua bere eredu propiora ekartzen duen Bizkaiko Foru Aldundiaren proiektua. Ura buru dela. Eta badira ere beste ema proiektu urrengo hitzaldietan, gertuagotik ezagutu ahal izango ditugunak ere. Eta aipatu nahiko nituzke 3. sektoreko erakundeak buru dituztenak, bizitegi dozu bietxe, adibidez, edo emakumetasunez proiektua. Beste sistema publikoekiko lankidetzari dagokionez iruditzen zait biztan dela, sistemen arteko koordinazioa egon badagoela, eta egon behar dela, horren eredu gara edo horren adibide gara, hemen gaudenak. Pilares en los que se tiene que basar de manera coordinada. Hemen gauden saila koordinatu egin behar gara, hain zuzen ere, esklusio edo bazterketa larri egoeran dauden horiei hartatu ahal izateko.
Erdu proiektu aipatu nahiko nuke, kalean dauden eta menpekotasuna dituzten pertsonentzako proiektu bat da, COVID-en jarri genuen martxan eta gaur egun ere mantendu dugu, daude lekualdatzen diren baliabideak menpekotasunean arreta eskaintzeko, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan horretan diharduten 4 erakundeek egiten dute, betian idaramate menpekotasunetan lanean eta bazterketa larriko egoeran daudenei arreta eskaini ahal izan diete. Horrez gain, beste proiektu bat diseinatu dugu eta eskalatu egingo dugu eta bada zaurgarritasun dokumentalari buruzkoa. Berrikuntza sozialeko proiektua da, zeinaren bitartez, ulertu daitekeen zaurgarritasun dokumentaleko pertsona horiek, larrialdi bazterketa egoeran daudenek, nola beraien dokumentuak izan da, metapostan antolatuta izan da, beren egoera, hobetzeko aukera duten horien zaintza eta eskuragarritasuna bermatzen delako. 3 lurralde historikoetan esklusioarekin lan egiten da ere, eta eskalatze proiektua jarri dugu abian orain Euskadi osora eraman ahal izateko. Ura nola erabili, irakasteko aukera izan dezaten. Maria Jose Aldanasek aipatu ditu, bere hitzaldian beraz iruditzen zait bide honetikoa zela. Aipatzea ere beste erakunde batzuekin lankidetza egitari dagokionez eta arreta integralari dagokionez sailburuak esan du eta hemen gaudenok ere parte hartzen dugu. Jarraipen eta ebaluazio batzordeak, estrategiarenak, etxe bizitzako, diru-sarrera bermatzeko, gizarte zerbitzuetako, osasuneko sailak ditu, aldundietakoak, eudelekoak, 3. sektore sozialekoak, eta zuzendaritzatik ere parte hartzen dugu, hitzarmenaren jarraipen egiteko, eudel justizia eta etxe bizitzaren arteko horren jarraipen egiteko, Juan Carlosek aipatu duen horren jarraipen egiteko. Eta etxe gaben parte hartzen mekanismoi dagokienez, bote den ala ez mekanismoa bera bada, zenbaketarena parte hartze modu bat, elkarrizketa pertsonal bat, barne hartzen duelako, kalean egiten dute, baldin eta parte hartu nahi badute, noski elkarrizketan. Eta hau sartu genuen, 2. estrategian, bizitegi bazterketa larrian aurkako 2. estrategian, zuzentarau argi bat gidari dugula. 3. parte hartze ekonomiko, sozial, politiko eta kulturala bultzatzea etxegaben kasuan. Eta bertan jasota daude 2 neurri, batetik. Etxegabeek jarduera eta ekipamendu kulturala, aisialdiko eta kiroletkoetarako sarbidea izan dezaten, eta parte hartze politikoa bultzatzea etxegabeentzat eta baita ere eragiten dieten politiketan parte hartu ahal izatea eta beraien beharrak asetu ahal izatea. Estrategian bertan jasota dago adibidez nomada jaialdia etxegabeentzat eta etxegabeena emause sustatutakoa zeinak hain zuzen ere bazterketa larria jasaten duten pertsonen parte hartze eskubidea lantzen duen. Halako proiektuak gero eta gehiago lantzen dira, ez erritmo honean, ordea, hori bada oraindik egiteke dugun zerbait, horretan jarri behar dugu arreta, eta horretan saiatuko gara zuzen ere, urte hauetan garatuko dugun estrategiarekin. Asko, Marian. Bueno, me han llegado unas cuantas preguntas. Iritsi zaizkit galdera batzuk. Zer ditu, 10 minutu? 10 minutu, ezingo ditugu denak erantzun. Baina batzuk aukeratuko ditut. Eta azkenean galderaren bat erantzun gabe gelditua da, denbora falta dela eta iruditzen zait hemen gaudenok pres gaudela horiek erantzuteko eta bueno, sakonago hitz egin ahal izateko. Hasiko naiz. Osasunarekin hasiko gara, mamen. Bizitegi bazterketa egoera larrian dauden horiek. Osasun mentaleko gaixotasuna dituztela botikarako sarbiderik ez badute, zerbait aurreikusita dago, bueno, printzipioz, baldin baduzu, botikarako sarbidea berdintasunez egiten da, subtixori baldin baduzu, behintzat, Ez badago baterako ordainketa bat, hor noski koordinazio batekin beharko litzateke,
udaleko gizarte zerbitzuak, baina printzipioz tisa baldin baduzu, sarbidea berdin-berdina da, kontua da, zu iristea puntu batera, zeinetan baduzun tis hori ez da, baina zuk tisa baldin baduzu, soilik gaixotasun mentalerako, oro artisa baldin baduzu, berdintasunez jaso dezakezu, eta gero baterako ordainketa egon daiteke agian, botika jakin baterako, hori lantzen da udaleko zerbitzuekin, bai, Marije esaten ari da hemendik. Me lo corrobora Lucho Rollero de Gasteiz. Bai, eta Lucho ere, Gasteiztik baietz esaten ari da. Juan Carlos, zehaztu dezakezu pixka bat gehiago zer alternatiba dauden? Zer alternatiba, zer jarduketa dituen gobernuak etxegabetze judizialen aurrean eta etxe bizitza alternatibak eskaintzari dagokionez? Bueno, lehen esan bezala, ez da, biztan da, bizitegi larrialdi egoera oso handi baten aurrean gaudela, garrantzitsua dela eta lehen esan bezala, ari gara, botere judizialaren kontseiluarekin lanean, hainbat jarduketetan irtenbide bat bilatu nahi diegulako bizitegi arazo horiei. Hasieratik esan dut, praktikatik errealitatera, bueno, gaudela bizitegi larrialdi egoera batean Euskadin, Europan, Espainian, munduko hainbat eta hainbat lekutan. Eta hor irtenbidea bilatu ahal izateko ezinbestekoa da lehenik eta behin etxe bizitzak egotea. Eta gero hortik praktikatik errealitatera, bueno, esparru administratiboa daude, bakoitza bere ekarpena egin dezakena, nik alkate gisa bizitu izan nuen, eta bizitegi irtenbidea bilatzeko ere hor tartean dira eudeleko zerbitzuen zorroa ere, bakoitza bere eskumena ditu, eta hori landu daiteke praktikan eta errealitatean, esan behar dizuet, praktikan, kontseiluarekin lan eginda, elkarlan hori behar dela, benetan erronkari heltzeko. Baina hasieran ere esan dute, erronka handia dugu aurretik erabakigarria. Eta etorkizunera begira, ertain eta luzeko estrategia bilatu beharko ditugu bizitegi larrialdirako eta departamentutik horri helduko diogu bari garen bezala. Presazko neurriekin eta beste zenbat arau honetxita. Horiek guztiak beharrezkoa baitira honi heltzeko. Sara, ¿qué va a ocurrir? Sararentzat, zer gertatuko da DSB-ren araudiko 2.2 artikularekin auzitegiak balio gabetu baitu. Asko mugatzen zuen eta eskatzen zuen etxe bizitza titulo bat egiaztatzea. Zerbait horri buruz? Sí, entiendo, o sea, sé a qué se refiere la pregunta. Bai, badakit zeri buruzkoa den galdera. Diru sarrera bermatzeko errentaren araudian ezartzen zen titulu baliodun gabe ezin zela eskuratu eta horrek esan nahi duen adibidez etxe bizitza okupatzen denean ez dela edukiko DSB-erako sarbiderik azaltzeko, diot. Eta hasi ziren aplikatzen indarrean sartu zenean araudi berria. Eta erabilera lagapen kontratu batekin edo dokumentu batekin nahikoa da, zaberrezkoa, alokairu kontraturik edukitzea. Egia da, epai bat egon zela, eta hori dago galdera horrekin lotuta. Eta funtsean, esan nahi zuena zen, araudian ezarri egin zela, aurre ikuspen bat, eta aurre ikuspen horrek, alako babes, araugintzazko babes bat izan batzuela. Eta agian, bueno, hori falta zela, legezko babes hori izateko. Eta irizpide gisa horren ez da aplikatzen ari, baina egia da parlamentuko eztabaidan berriro dagoela. Mai gainean, presazko neurrien izapidetza horretan hori delako parlamentoan egin den proposamenetako bat. Eta noski ikusi beharko da zer gertatzen den parlamentuko eztabaidan eta hartzen den erabakiarekin. Voy otra vez con Juan Carlos. Los housing... Juan Carlos berriro. Housing Associationak erakusten ari dira, direla tresna garrantzitsuak.
bizitegi bazterketa larriari aurre egiteko bereziki 2. sektore soziala sustatutako horiek. Eta hau Eusko Jaurlaritzak ere sustatuko du, eta hala bada nola? Bai, lehen esan dudan bezala 3. sektoreko erakunde horiek guztiz beharrezkoak eta garrantzitsuak dira. Ez soilik bizitegi egoera larriei aurre egiteko, baizik eta baita ere etxe bizitza eta hirigintza foroan esan den bezala, non hainbat erakunde elkartu diren, arlo publikokoroa, pribatutakoak, 3. sektoreko entitatea, hain zuzen ere, mekanismo hori indartzeko beharra hitz egin dute, etxe bizitza babestua sortzeko, eta lehen esan dut, eta ez dut esan aitzakia gisa, hau batzializateko lehenik eta bain lurzoruaren beharra dago. Eta etxe bizitza arloan bultzatu behar da, ere. Eta nik alkate gisa ere ikusten nuen, ez da gauza bera, Bizkaian, Araban edo Gipuzkoan jardutea, bai? Hirigintza kostuak eta besterako kostuak guztiz desberdina dira. Eta hori kontuan hartu behar da, etxe bizitzak sustatu nahi baditugu, eta noski, gero bezalde badaude, guztio ditugun kontraesanak. Nik alkalte gisa bizitu nuen, zuk etxe bizitza sustatu nahi duzu, eta bapatean talde batzuk esaten dizute ez dutela nahi etxe bizitzarik ondoan, bizak entzen dizkietelako edo ezakitelako ze jende klase etorreko den auzora. Beraz, funtsezkoa iruditzen zait, batetik etxe bizitza sustatu alizateko, nik beti izan dut argi, baina horrek behar du apo bat non lurzoruak eskuragarri egongo diren, non lurzoru bideragarriak egongo diren, eta hori iruditzen zait ezinbestekoa dela etxe bizitza babestuak etorkizunean posible izateko. Osasunera goaz berriro, mamen. Bizitegi bazterketa larrian dauden pertsonen kasuan proposatzen aldira traumaren arretarako neurriak, batez ere lotuta migrazio prozesuekin edo genero indarkeria jasan duten emakumeentzat edo sare sozial minimoa duten horientzat, ez? Horiek aintzat hartzen dira berariazko arretarako jomuga gisa? Bueno, nasketan dia dago, ez? Galdetu idazun horretan. Argi dugu, osasun mentala hartatu behar dela talde honetan. Oso modu zabalean, eta hau gertatzen da talde askorekin, bai, osasun mentalean talde asko daudelako. Eta hor lanean ari gara dagoeneko osasun mentala ere gaur egun barne hausnarketa prozesu batean murgilduta dago ere, eta ikusi behar dugu ea nola egin daitekeen lana kolektiboekin modu zehatzago batean. Une honetan, osasun mentaleko Gipuzkoako sarearen kasuan, sari bat jaso dute jardunbide egoki batzuengatik gobernuaren osasun mentaleko komisionatuaren eskutik. Eta iruditzen zait badaudela proiektu zehatz batzuk, adibidez gureak ekin egiten den lana, ez da, hemen Gipuzkoan. Eta badaudela ere beste proiektu batzuk non dagoeneko zerbait egiten ari den osasun mentalarekin lotuta. Marian, esaten dute, gizarte zerbitzuen eskazia bat dagoela, ez direla handitzen leku kopuruak kalean dauden pertsona kopurua bezain azkar, eta bestalde, badira, irregulartasun mentaleko kasu batzuk, zerbait gehiago esan dezakezu horri buruz? Egia da, zaurgarritasun ekonomikoko zaurgarritasun dokumentaleko proiektu horietan desgaitasuna duten pertsonak ere daudela.
eta badaudela ere eskalatu beharreko proiektu pilotuak. Iaz adibidez hasi ginen 3. sektoreko 3 erakunderekin, eta orain orokortuko ditugu esklusio osora, baina desgaitasunera ere bideratu nahi dugu, Eta agian Isabelez kexatzeko, bai? Badago galdera bat ere, maiko guztientzat, baina agian Isabeli eskatuko diegu erantzun dezan. Departamentuetako bakoitzetik zer gai zehatz proposatuko dituzue koordinazio hori bermatzeko etxegabei ematen zaien arreta horretan. Zehazki zertan ari zarete lanean. Bueno, hasieran esan dut ez dugula neurtzen zenbat pertsona etxegabe dauden hezkuntza sisteman. Eta agian, ez dakite, hau subjektiboa da, baina iruditzen zait behar eta zerbitzu horiek, erabiltzen dituzten horiek, etxegabei buruz ari garela, agian hor, hezkuntzan eta prestakuntza jardueretan parte hartu nahi izatea, ez dela izango beraien lehentasun nagusietako bat. Agian oker nabil, baina hezkuntzatik ibilbideak irekitzeko pres gaude, eta lehen aipatu da 3 urteko ibilbide hori, oinarrezko LH-erako lanbide heziketarako dago prest, eta dago martxan Bilbon, eta baita ere Donostia aldean, bai? Bertan daude, gehien. Beraz, eskubidea unibertsal batez ari gara, ez da diskriminatzen paperik ez izategatik edo egoitzarako baimenik ez izategatik, eta noski jakingo bagenu zer egin eta non, gu prest gure aldetik behintzat jarri beharreko ibilbideak martxan jartzeko. Behar dugula mai hau, 1000 esker, partaide guztiei, eta 1000 esker zuei galderak egitagatik.